Abiron Baione entrenatzen ari biziki serioski ostegun goiz honetan, Topa Malau ligaren final laurdenetara sailkatu da lehen aldikoz, Tuluni 18 eta 10 nagusitu eta joan den asteburuan. Final laurdena Clermonten kontra etxean, Biarratxean. Egia da sekulako urtea Baiona aurten ez, laugarren bukatzea ez dugu inoiz lortu egiten, gainera Topa Malauean oraindik gutxiago. 1982an izan da azken fase finalak lehen mailan eta sekulako giroa eta sekulako zaletasuna izanen da ostiral gabuntan. Diakintzazu, negar egin dudala, baina partida hasi aintzin, partida denboran, partidaren ondotik, emozioa iniz bazen hor joan den larumatean. Eta guretzat historikoa da, azken finean, hori zale guziek itxoiten dute. Ametsa da, biztan da, final sailoiek jokatzea. Ouais, très heureux, très fier du travail accompli. On voulait vraiment ce barrage Joko eraginkorra nahi luke, pragmatikoa albezain urrun joateko tinko izanen da horregatik betiko moduan lanean segitzen dute. Egia da jokalari falta direla, baina hori da talde guzien arazoa edo urtean zehar badira zaurituak, beraz alde horretatik nire ustez ez da arazo bat, Clermonten ere jokalari batzu faltako dira. Egia da urten Baionak ez duela galdu etxean, beraz domaia izanen da ostirenan galtzen bada, baino. Batzu kolpatuak, batzu pausan ziren eta itzultzen dira, orduan alere odol freskoa ere izanen da. Eta nire ustez buruan jokatuko da initz ere. Baionak duen abantaila da Baionan jokatzea. Maintenant, il va falloir profiter, vivre le moment à fond. Gozatu beharko da lan egin leian segitzeko ondoko egunetan ere. Clermont talde uberenetakoa segur, Baionak ere bide ederra egin du aurten. Egia da oso erregularra izan dela Baiona ez, etxean partidu guziak irabaziz, naiz eta beti pasaia txar bat izan den partidu bakoitzan, beti Baionak aurrea hartu du, kanpoan ere garaipen batzuekin, eta hori esker laugarren bukatzea, naiz eta azken partiduak zailak izan diren, laugarren postua lortu dute. Gainera, Guillaume Rouet bezalako azpandar jokalari historikoa, azken aldikotz Jean Dogen haliko da, ostiralean. Ouais, c'est sûr, ça sera le dernier. Et... Non, pas mal de sentiments, non. Personnellement, je me concentre sur... Konzentratzen segitzen du, presio gehiagorik gabe helburua da, abentura segitzea ondoko egunetan. Ni ustez denek eginen dute alduten guzia, joateko garaipenaren seka, gero zaila izanen da, diakinez Clermont etortzen dela irabaztera, hori dudarik gabe, baina Baionan izanen dute publikoaren sustengua. Prezeski zaleak laurduko hilarak egin dituzte ostiraleko txartelak erosteko. Ikusmina biziki handia da eta gauzakola pronostikorikote. Ez dute inoiz egiten superstizioaren gatik eta uste dut ostirala 13 dela gainera, beraz, espero xantzak erriko duela Baionari. Guk sinisten dugu izigarri, Lionerat joanen gira finalerdietara, 80 minutaz sufrituko dugu zainetan izanen gira, stresa hainitz izanen da, emozioa hainitz ere. Eta gero, oberenak erabazezan. Finala handia Parisen ekainaren 28an, Baionarrak han izanen ote diren oraindik etapa asko falta da.